Ja, bi ronda. Bakarra eske, zeuden bost eta justo horiek esan zeten nada. Joder, Ja, baina. Baina izan bat alazkira egiteko txikiekin. Eurida egiten bago edo txikiekin kaletia egiteko. Bainitu dut, baina bendik... Aneteakin itzein dugu, ja? Ez. Ongi dago ere, kale nagusitatik ditu rama... Bai, zandan nire laguzu. Arrandariaren ondoko zapata dinda. Lanik. Resenen ondoko... Hauek badira aurreko urtetan parte hartu zuten, bereziki parte hartu. Eta omendua aurten dira sortzaileak. Horrika sortu zutena duela. Batek egiten duena, zuk egiten duzuna, batzuk. Ahí ya no sabemos el compromiso tampoco. No, claro, no es el compromiso. Pero bueno, quiero decir que... Kantera eskalea. Hau da, lakurbide. Nosotros hacíamos la pancarta y el resto Arratsaldeon ikasle maite, zer modu zaude? Presasteko! Mingaina bizi, belarriak prest, mundu bat dugu ikasteko. Nork, nori, kilimat nik zuri, hau, hori, zenbat ezki euri, bai, ongi, klariona zuri. Gure arbelak mundu mapa bat dirudi, gure arbelak mundu mapa bat dirudi. Euskaltegira, zatoz saltoka, erdi presaka, egunero. Zortzi bat ordu, lehenago ere, lanean pasa eta gero. Nork, nori, kilimazuk niri, hau, hori, elkartu zeribi, bai, ongi, klariona zuri. Gure arbelak mundu mapa bat dirudi, gure arbelak mundu mapa bat dirudi. Gaurkoz nahikoa, ikasi dugu, gelari urtuz, jolastake, sudur puntan txiki bat jaso, eskerrik asko, biagarte. Bon soziedadeak eder hartu du tamaina, janta edan ez bete digute gaurko ontan mai gaina. Orain bertsotan egin nahi dugu zuek gozatzeko aina. Bertsotarako daukago giro eta kuadrilla bikaina. Kamara hartuta hortxe daukagu gizona lasai eta bare. Eta pantailan nik ikusten dut aurpegia parez pare. Gaurko honetan ere etorri naiz bate orrastu gabe. Orraztu gabe etorri zara, eta zu zaude penetan. Saio hau eto prestatu behar da, iturri olakoetan. Baina alare zula saiegon, hemen txemaiaren bueltan. Zure bersonak ez dira sartzen, pantaila kiki horretan.
beharko dut nik Julioren laguntza. Lagun izango duzu herrimen hizkuntza. Beraz berak objeto gauza edota persona. Ez da persona bat da, hau da pista ona. Bizidun batetik antziatera daiteke. Zulo asko dituta bakauza dezente. Gogoratu gaudela gu afaldu gabe. Gu afaldu gabe eta zu asmatu gabe zaude. Pistaren bat behar dut, ala jaingoikoa. Nik uste daukazula orainzuk nahikoa. Eta hori aldago nire bekokian. Norberak izaten du alduen tokian. Beraz, nik hortik badut orain tanta batzuk. Baino behingoz izena esan ezazuzuk. Edo bestela hemen segi izerditan. Txalo jo behar zenik bukatu ondotika. Aitzakiarik ez dugu nahiko entzun dugu jada. Noiz izango da euskara, zor zaion guztiaren jabe. Kexatzeari utzi eta euskaraz bizi nahi dugu, euskara bizi nahi dugu. Orain, indarrak batu orain, euskaraz bizi orain. Ez eta inor, ez digu galaraziko guazen orain. Ados bazaudete esan euskaraz bizi orain, euskaraz bizi orain, euskaraz bizi orain, euskaraz bizi orain. Guztiok hitz egiten ikusi arte, enez haseko, tabernetan eskatzeko, dendetan salerozteko. Berdin zait euskaldun berri lehen urratxala euskaldun peto. Daikoa da gutxi baby, elkarrekin egiteko. Nirekin, haiekin, nahi duzunarekin egin. Haizue, azkenik pazientzia gortu zaigu orain.
ezin da gehiago atzeratu orain. Ate guztiak zabaldu orain, ez zaitez geldi geratu orain. Indarrak badu orain, euskaraz bizi orain. Heldu dira! Akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Bihotzeko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri garoko gara. Bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zeri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat.
marra, eta listo. Claro. Kafetan aldaketa Zurragortzik edo taberna. Eta herriko, baita gero egiten du Orgola. Vale, pero ongi, hor jarriko dugu. Tarte pixka gehiagoekin ere bai. Lekukoa eta besteak kartelaren atzera mesedez. Mutilak, kartelaren atzera, beste kartelaren atzera. Gaude!
Gizai horrela. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Apa upa tapaia. Hemen bai indarra. Altza eskuak eta txalo ero bat zeuentzako. Eta lehen mesedez, lekukoa eta beste guztiok pankartaren atzera. Igual zazpitan edo, ¿verdad? Asko pisatzen dut? Ez! Zurea. Gaina bat? Venga, ez dut jakinatu, Lau. Aka pasa nahi, baina... 10 euro? Ederki, mila. Oleko dugu! Gora Iruñerriko ikasleak! Gora Iruñerriko eta horreko lehen! Tokon lezala da! Julen irakaslea hemen, haikako irakaslea, zorionak eta txalo handi beretako. Hapa zuen! Osoan euskara ofiziala izateagatik, izate eskatzeko animeleko salto bat inen dugu, 3 errandakoan, Nafarro osoan.
the mountain kite, surrender everything. Only those who greatness see in little things, where the art is simple, they're happy in their ways. Sample when they're out of sight, run into the light, run into the light. And I soared above the singing river, colliding down to the ground, quickened by the stream. When all is said and done, the race moves on. Dela zaharrak euskaltegi bihurtu zenituzten, ikasle goza zezaten, libururik gabe arbelean bizi maite eta idatzi, bere zenekitena haiei emanez. Euskara zaltarako ziotenei, irribarre bat hori opari, irakatsiz ikasi, ikasiz irakatsi, zuek maite zenuten hori guztia. Hitzekin erabili ari gara bagara, euskaran inaiz gu gara, baina batez ere ez gara, gure aditz itxusienen laguntzaile zuzena, gure baldintza oro aleratu duena. Txosnak jarri, txosnak kendu, pegatinak banatu, fitxa berriak sortzeko, errepidetan kilometro zenbakiak margotuta, korrika herrira datorrenero. Milaka euskalduntzar, alfabetatu, erdaldunak euskaldun zartu, hizkuntza irakatsi, herria erakutsi, diguzuela waizetara euskara. Hitzekin erabili ari gara bagara, euskaran inaiz gu gara, baina batez ere ez zara, gure aditz itxusienen laguntzaile zuzena, gure baldintza oro aleratu duena. Hitzekin erabili ari gara bagara, euskaran inaiz gu gara, baina batez ere ez zara, gure aditz itxusienen laguntzaile zuzena, gure baldintza oro aleratu duena. ¿Esto cuándo lo echan? ¿En qué canal? ¿Cómo es?